musku berezko identitatea duen talde bat da, eta gure soinu propioaren bila gabiltza. Animalia totemikoaren bila biatu naiz, egarriak hiltzen sasien artetik koioteak mintzo. Muskumen ibilbidea hasi zen 2016ko udan. Luis Bil eta biok hasi ginen, geunden ja sartuta abesti berriak sortzeko momentu batean, eta, Luisek Josean iditu zion, Josean da Luisen lagun mina, eta bere ibilbidean, ez dakitzen bat urte, 20 urte, da eraso elkarrekin lan egiten. Orduan, Josean iditu zion, proiektu honetan parte hartu nahi zuen, Joseanek baietz esan zuen, eta eskerrak. Beti bezala. Eta gero Amaiarekin egin genuen topo, eta uste dut Amaiak eraman gaituela gaur egun musku izaera berezi honetara, Gorputz disiplina ezberdinetatik nator, eta, dantza improvisatua, ez daude pausorik edo dantza programaturik. Musku garenen artean ere, badaukagu nahi duguna egiteko baimena, ez? Sortzeko laborategi txiki bat da, ez bakarrik musika aldetik, baizik eta beste gauza asko ere bai. Arte más allá de la música. Muskumeko abestiak ez dira ensaioetan jaiotzen, estudioko grabaketan bertan baizik. Experimentazioa prozesu batean, non ezagutzen ditugun bidetatik urruntzen garen, identitate propioa bilatzeko bide bakarra da. Hamaika kanta dira, eta aurreko lanean ez bezala denak euskeraz, oraingoan. Zergatik, horrela sortu delako. Askatasun horrekin lan egiten dugunez, oraingoan hamaika kanta euskeraz izan dira. Denak letrak nik idatzitakoak, eta badago bat, basamortuan gure lehenengo singela edo dena, bideoklipa orkestu duguna bebai, Peru Kalabazak idatzia dena. Maria Seko artista bilbotarraren argazki bat da, argiz pintatuta. Horregon ginen Bilbao Arten sesio batean, eta hortik atera dira bai portada eta bai kontraportadako argazkiak, eta gero Mariak ere egin zigun barruan dagoen argazkia. Gero maketazio guztia eta Luis Bilek eta Gorka Chamorrok egina da, eta, izugarri gustatzen zaigu zelan geratu den. Puro fetiche. Egin dezagun amets izarren bidean, eskutik elkarrekin zeruan barrena. Urtegiak itxita egan egin arte, oso luze ez bada.
Osasuna du